Bilbon, zu, ja, ikisi orduen eta hori zu irakasle behibili zinen? Bai. Akademian. Irakasle, azkenera... Baina irakasle zetan, zuk zer erakusten zendu musika edo jantzan? Ez, ja musika esanik katziken, dantzan, dana dantza. Azte ginen, ume txikinekaz, laurtekoakaz, biribilketa. Gero abestu itegen duen. Bimbilin, bombolon, zentaulo, akerra, frantzian, jantzan, ez da? Balego, akerra, kanta, iria, dantza, hauntza, tambolina, jo. Da, karo, horrek geusek, ja, umie, laurtekoak, ezin jozu sartun barra baten. Desan bat, eta bi, hiru, lau. Ezin jozu ze, ume bate, nik ikusten duen neurologak, ez diz gelditzen, parakatxalez, David, tritra, ke baia pentsu ez. Da, karo, eken gendun, biribilketi. Biribilketi asko guzteteak, ze, karo, ikesi bizu, hankabaten altzeute bata banganien, eta bat eta bi, irekatzik, lehengo biribilketie. Da hori korruen da dana, hori posik, dana batera izitezan da. Gero, harine, bat, bi, hiru gora, kanpoan barruen, kanpoan gora. Da, karo, ja umiek ja joate ziren, ja, zera pentsetan, kanpoan barruen, kanpoan gora, ja, hainbeste repikatu, baina azkenien umiek zeitzibien, aixe, jantzan. Da, gero, beti abestizek, gero, eken gendun, barrie, ordu lauren, txikitsueri, ordu lauren, ikesi dizela, zer dan plie, zer dan demi plie, gero degaje, degaje da, eroan ankiete karri, eroan puntetxuete karri. Horret danak, ikesten geldiro,